Bueno, ni hasi errazkabaten az, arrasatearra, eta mendixean ibiltzenak horrekan. Segamizko horretxe paso diego batzuk, hogei bat egun, rekuperauta? Bai, holan arrastatxuekin, baina bai, oso ondo. Beste batzutan baino gehiago kosta da, edo... Ez, harritxuta geratu naz, beste 20 kilometroko karreren oso antzera izen da karrera ostekue, así que posibe aldo horretatik, ez toztalako hori, askartxo rekuperan ezela. Egisa da beti galdetzen dut zuegula, ze preparazio probaren aurretik, baina ostekua ez dela antolatzen da? Oso lasai, lehenko azti ez horreto lan hartzen du beste egite, bizikleta multatxua, pixka inpaktu eta holan kendu, aldan danezua bien eta holan fan, ez badago lan beste karrera gertu holan aztean lasai eta holan itxen normalia. Azkeneko alde zurekin berbein gebenian, kontau zeben, bazokatzula hor esperantza batez, dorsala lortzeko. Gu jaso gebenian parte hartzaileen zerrendia, zu etzen zen hor, ez daude osalik. Baina bai, azkeneko ordua da barikua, aurreko barikua. Bai, ostiralien abiali zuten, nik ja eskota hartzen hauen, ez dauz egamaik niretako, eta beste ezer pasetan, beste karrera asko daz, eta urte gehiago gongo dira, baina ostiralien jaso nagoen, lista esperat, horri itxaron zerrendan ninguen, puntautan, inskripzioei ez jaketelako toka lehenengo aldia, eta ostiralian. Dorsala dauketzu lista esperatik, jauzin zat, eta tokauen jatzu. Venga, horrera. 4:17. Nik uste ikusundan batekoa dala. Bai. Ez dakit, nik espero ez nagoen denbora da, ez dakit, nekixen, batez be entrenadoriak, baietz esatez oztala, posible ni sala denbora horretan ibiltxe, baina, ez lehenengo maratoi izan da, ez dakitzu ere gorputza zelan erantzun bida, orduen, nietako bere sorpresi eta, kriston postasunez horitzeko gai izetie, kriston denboria da, oso azkarre korrika itxie da. Horrek esan gura dau, aurretik inako lana be oso nadala. Bai. Ez dau misterixo horik, esan gura dau. Ez, hemen entrenatu bida, ondo ibiltzeko, así que, bai, gauzak ondo indogun seinale da, eta argi dau gauzak ondo inda eta emaitzak urtetan diela. Eta entrenatzaileak denpora hori markauta eukan, beraz, hor, gero, egunian bertan, gorputzak erantzun aldau, auskalo, ez? Bai, hori da, gero, ez da, zure kondizio honak ez da marketan denbora, espero dozun denbora zehatza, baina, bai asko laguntzen dagoela, eta, gero kanpoko faktoriak kenduta eta badana ondo edo normal irteten bada, normalian denborak urteten die, eta bai. Lehenengo maratoia, gustau zatzu, distantzia hori? Pila bat. Egixe da, oso gazte ikusten azela ni, ondion, olako distantzietarako edo, gehiago karrera motz edo, bi orduko karreren bizitasuna guztia gat eta, azkarri biltze hori. Baina, bai, asko guztua jaten esperientzia da, así que, bai, repeturuko seguramente. Zegamaren aurretik beste hainbat korrikalarekin berbaiteko aukeri eukidut eta asko esaten ostain, gura ebeia lehenengo aldixe izan, zure moduan, gura ebeia telebistan ikusten izan hori barrutik bizitzia. Zube aukeri eukidozu, zer moduzkoa da? Ez dauke, oso ezberdina telebistan ikusten dena eta korrikalari moduan bizitzen dozuna, ez? Ni behar afandan hau eta bizi izan dut zer dan han egotie, baina ez hori dana bizitzia karrera osoan ziarrez eta pasaba da. 2 urte bakarrez oiaz, mendixan korrika iten, udalatxen 2. Aloinan 3. Zegaman 27. Zenbagixak oso latzak dira. Bai, ez da gustora nabil eta emaitzak oso txukuna die nik uste dut ez. Oso txukunak? Bai, oso ona die eta, gustora nagoen eta gauzak ondo ditzen dugun seinale die ez, orduan, bai,
lortutako danakin oso pozik. Baina hasi zinean mendixan korrika egiten, hau zan helburua, edo geixo hau zan bizikletia lagadot eta banoia beste kirol bat egitera? Bueno, inoz ez tozu petxetan, azten ezarenean, besta bizikleta ez naben utzi korrika itxiagatik edo, utzi naben bizikleta hori bukatu zen, eta zehoz mirauen kirola itxia guztetagat, eta erabaki naben hau itxia eta asko guztu jaten. Orduen ikustu hori alagozi, guztora ibiltzi eta, guztora ibiltzen basa eta, denboria dikau eskero eta entrenau eskero, gero emaitzak lortzen die eta... Kompetitiboa zara? Oso, bai. Osea, asko guztetak ez naz holan itxutzen, besti irabaztiakin edo danetara apuntatzen nazen danetara irabazi biot, edo irabaztia dani guztetakaku eta oso ondo dau, baina, gehiago igual guztetak nivel asko da zen karreretara ez apuntetia, hori nire maila erakusteko, aldik eta inguru honen nien edo, bai. Zeure buruarekiko orduan bai? Bai, osea, korrika itxe guztetak eta korrika azkarretxe guztetak, hori hola da. Eta jaitxierak, normalia esaten daue, lasterketak irabazi edo galdu, jaisten iken diala? Bai, bakigu osea, parte oso garrantzitsu da, kirol honetan, jaitxieretan, fin ibiltzi eta badaz jaitxiera oso komplikauek eta jaisten jakimidana eta ondo jaisten jakimidana eta bastante komodo nabil azkenengo aldian eta arrazoi asko daukotzu, denbora asko galdu leike segun ze jaitxieretan, oso tekniko baldin badie edo oso zaila baldin badie, baina ni azken aldi honetan komodu hau hasina sentitzen, ez dut uste honenan azeni jaisten, baina poliki hori ben ikustot entrenatzen da eta habilidadia irabazten da berutza. Eta hori hobetzen da, baina eta berriz aldapa bera ibilitia? Bai, nik uste dut horre badauela berezko zehose, batzuk daukiena eta holan, ez dakit, igual, eta oso ondo bajetan diena, baina, gisa da hobetzen dela, indain, hobetzen da gauza badala. Ondiokan garajean dagotzu bizikletak? Bai. Bide lagun dituzu noizian behin? Bai, eta erabiltzen ditut, normalian ibiltzen naz, eta entrenatzeko balixo hostie, eta lagunekin ibiltzeko, eta ondion asko guztetak. Ziklista gara izan landutako fisiko horrek, oin lagunduko eben, ez eta beste gauza batzu mobitzen dira, eta beste gauza batzu landu behar dian. Bai, kirol oso ezberdina dien, nik uste dute korrika eta bizikleta, baina nik uste dute beste urte bizikletan ibiltzeak oinarri bat edo utzi doztala eta horrek asko lagundu doztala oin nauen lekuan egotera. Segamatik hasi gara eta segaman bukatuko dugu elkarrizketia, eta kompetitiboa zaren einean, segamako denporia 4-11 2 urtez mantentzen dela, eta lagotzu 2 urtez ja konfirmauta han egongo zariela, kompetitiboa zaren einean, ez du gure pentsatzea hurrengo urterako zelburuk izango zaren. Bai, beti danera, segaman eta nik uste dute karrera danetan inda gero helburua beti hobetzia dela, edo modu batera bestela, denborak batzutan igual pixkat subjektiboako izan lehike, segun kondizinuek edo kanpoko faktoriek edo, baina egize da, adibidez segama honetan oso gustora geraketan zarela aste bat pasau eta esatezu denbora ona indot edo ze gustora ibilinaz, aste bat pasaute eta holan resaka hori dana hori kendute, jazten zapetzetan abertatorren urtien ze eta burue buelta berre kapaz izango nazen hori hobetzeko edo ez, eta hortara goietz. Egisa da hemen, baialan ditugun mendilasterketak bai diala entrenamentu gona, ez da? Segamara begira? Bai, niri beti asko guztetak hemen ibiltzia ez, arrasatu daletxen eta Aloñako karrerak beti asko guztetak eta nik uste dut hor ondo ibiltzia bai, segaman ondo ibiltzia albideratu doztela edo orduen horrek, karrera bi horrek nire kalendarizioan da beti eta
bai, asko guztia gatorra fatiga. Bueno, eta dorsal barik lebe leku ederrien bizi gara, ez, mendixan ibiltzeko? Bai, kriston suertia daukagu hemen mendi punta pila bat daukagula, así que, eta, pasada da, entrenamentu danetan, hori, sobre todo monotonia horretan ez hartzeko, eta, bueno, pixka mobiruta punta asko insekelako edo, bai. Bueno, Asier, 4:11:17, ni horrekin geratzen naiz. Urren urtean ikusiko, eskerrik asko eta segi gurrian. Eskerrik asko zuei.